Bueno, egunon guztioi, eta eskerrik asko etortzeagatik, eta entzuteagatik. Langune aurkeztuko dizuet, Langune Euskal Herriko Hizkuntza Industrien enpresa elkartea da. Oso labur aurkeztuko dizuet enpresa elkartea ez dalako berria, 2010-an sortutakoa da, eta zuetako asko ezagutuko duzue honezkeo. Baina ondoren saiatuko naiz, bueno, dato batzuk ematen agian berriagoak direnak hemengo denontzat. Bueno, Langune, zein da Langune xedea? Langune sortu zen, hemen gaur entzundien arrazoi askoren ondorioz. Euskal Herrian, enpresa asko dago, historikoki, euskera edo hizkuntzaren alorrean zerbitzuak eman ditunak, eta bai ikusten genuen aukera kompetitiboa geneukala, azkenean gure know-how edo gure jakintza hizkuntzen kudeaketan oinarritzen zelako. Eta bai Europa, bai munduan, hizkuntzen industriaren merkatua hazkunde egoera batean aurkitzen denunean, ikusten dugun horrelako enpresan elkarte batek laguntza bat suposa zezakela hizkuntzen industriaren alorrean edo euskararen alorrean kasu askotan aritze ginen enpresontzat. Orduan, Langunen xedea hori xeda, ba, Euskal Herrian hizkuntzen industria sustatzea. Historikoa den hizkuntzen industria bat, euskararen inguruan mugitu dena beti, baina industria hori sustatu, sendotu eta kohesionatzea. Zertarako, bueno, ba, hor ari garen enpresak lehiakorragoak izan gaitezen, eta gure ikusgarritasuna hobetzeko. Hau da, inkluso gure merkatuan, euskal merkatuan, inguruan ditugun beste enpresa tradizionalagoak, industrialagoak edo zerbitzutakoak, jakin dezaten hemen badagolaz beste sektore bat bere behar batzuk ase ditzakenak. Bueno, ze estrategia jarraitzen du Langunek horretarako? Bueno, ba, batetik, kudeaketaren bikaintasuna. Elkartean gauden enpresan kudeaketan bikaintasuna sustatu. Lankidetza, gure arteko lankidetza edo kanpoko enpresekin lankidetza. Berrikuntza bultzatzea, noski. Eta, bueno, garapen teknologikoa. Eta orain arte guretzat nahiko ez ezaguna izan den zerbait, eta nazioarteratzea, hau da. Nazioarteko merkatutan lehiatzea, ez lehiatzea bakarrik gure artean hemen euskal merkatuan, baizik eta dakagun jakintza horrekin, hizkuntzan kudeaketan dakagun jakintzarekin, kanpora jun eta kanpoan lehiatzea. Bueno, hizkuntzen industria ari garenean zer esaten dugu. Hau da guk irudikatzen dugun grafika. Guretzat hizkuntzen industria lau alorretan banatzen da, batetik itzulpengintzan ari diren enpresak, izan daiteke giza itzulpen arrunta, edo softwarea lokalizatzen duten enpresak, edo pelikulen bikoizketan ari direnak, edo interpretazio lanetan ari direnak, irakaskuntzaren alorrean, eta irakaskuntzaren alorrean izan daiteke hizkuntza akademia bat, edo hizkuntzen irakaskuntzan ari direna, baino baita sektoreko profesionalak formatzen aritzen direnak, hau da, unibertsitatea. Unibertsitatean formatzen dira gure sektorean ari den profesionalak, eta hor badaude master eta doktorego lerro espezializatua gainea. Eta hirugarrenan kalitzateke eduki aholkularitza mundukoa, hor ba, edukien alorrean, ba, terminologia, leksikografia, hiztegintzaren alorrean hemen badago know-how handi bat, baina baita informazioen kudeaketan, edukien sorkuntzan edo aholkularitzaren alorrean hemen gaur adibide batzuk aipatu dira ja, ba, euskera planen alorrean mugitzen diren enpresak edo hizkuntzen eleanistasun planak lantzen, ez? Eta badago laugarren hanka bat transversala ikusten deguna eta beste hirurei apoio ematen diena eta hizkuntza teknologien alorra. Badago hizkuntza teknologia generiko bat esan daitekena, ba, ahotsaren sintesia edo oinarrian dauden korpus, hiztegi elektroniko eta horrelakoak, baina badaude gaina sektoreetako bakoitza laguntzen duten teknologia jakinak, ba, itzulpengintzan itzulpen automatiko izan daiteke edo irakaskuntzan e-learning sistemak bezalakoak, ezta? Hau da guretzat hizkuntzaren industriaren mapa eta mapa horretan kokatzen ditugu guk ba, Langunearen enpresak. Momentu honetan Langunek 29 bazkide ditu, alor desberdinetan antolatzen ditugu, enpresa bezala, bueno, hemen dituzue, 19 enpresa daude, badaude baita ere gero zentro teknologiko eta unibertsitateak, eta, bueno, esango nuke gaina Euskal Herrian doen garrantzitsuenetakoa diala, ba, hiru unibertsitate nagusiak gehi Teknalia eta IKALAU korporazioko beste bi zentro teknologiko, eta
bestelako erakundeak, ba, EIZI, EASMOS, ELUJAR edo hautsak bezalako erakundeak. Guztira, une honetan 29, eta esan bezala, 2010-ean sortutako elkarte bada, eta oraindik dago hazkuntza prozesuan. Baita, industria sailarekin, une honetan elkarrizketa prozesuan, industria sailak klaster estrategiko bezala onartua izateko prozesuan dago. Ikusten degulako, azkenean, hizkuntzen industria badalako gu Euskal Herrian bereizten gaituen industria bat. Herrialde eleanitz bat garelako, eta eleaniztasunaren kudeak eta horrek ba, guri abantaila kompetitibo bat suposatzen digulako. Bueno, laguntzaileak dia langunek ze bestelako erakundekin dituen aliantza eta sareak. Horrez gain. Pixka bat ja datutara jonez. Hau da langune zer dan, eta aprobetxatuko eta azken urtean langunek egin dituen pare bat ikerketaren inguruko informazioa emateko. Batetik, hizkuntzen industria hitz egiten dugunez, saiatu gea Euskal Herrian kuantifikatzeko alegin bat egiten. Horretarako ikerketa bat egin da, kanpoko ikertalde aholkularitzaren laguntzaz, eta 2012-an kuantifikatu dugu hizkuntzen industria Euskal Herrian. Hemen daukazue emaitza, arloka enpresa kopurua zenbatuta. Itzulpengintzaren alorrean 43 enpresa daude momentu honetan Euskal Herrian, eta horrez gain 500 freelance edo autonomo kontatzen ditugu. Horregatik agertzea 43 gehi 500 zifra berezi hori. Irakaskuntzaren alorrean 400 inguru, edukien alorrean 19 eta hizkuntza teknologietan 13. Guztira 474 bat enpresa gehi 500 autonomo inguru. Hori da nolabait gure enpresa mapa. Eta lanpostu kopuruari begiratzen badiogu, esan daiteke guztira 4.000-5.000 lanpostu bitartean sortzen ditugula. Hor, irakaskuntzan dago 1.000-ko alde bat, hor bereizten ditugu 2.600-tik 3.600-a dihoaz 1.000 horiek izango lirateke irakaskuntza publikoan dabiltzan hizkuntza irakasle. Bereizketa egiten dugu, guretzat garrantzitsua dalako industriaren nukloa bereiztea, bueno, irakaskuntza publikoa izan daitekeen horretatik. Baina esan daiteke 4.000-5.000 lanpostu bitartean sortzen ditula sektore honek Euskal Herrian gaur egun. Hori, konparatuta Europa eta mundu mailan egin dian beste ikerketarekin, esanguratsua da ikustea, oraindik ere antolatu gabe dagoen edo antolatzeko bidean dagoen sektore industrial bat, dagoeneko mundu mailan erreferentziazko jo daitekela. Zergatik, bueno, konparatzen badegu, fakturazio mailan, Euskal Autonomia Erkidego mailaz ari naiz hitz egiten ikerketa honetaz, barkatu. EAE mailan, fakturazioa gure sektorean 6.000.000 eurotan mugitzen bada, Europakoa 13.000.000 dala eta mundukoa 31.000.000, horrek esan dugu, Europako merkatuaren 4.5% fakturatzen degula, edo munduko merkatuaren ia 2%. Beste sektore esanguratsu batzukin konparatuta, fakturazio volumen asko handiago dutena, baino portzentualki, bueno, ba, ez dira hain esanguratsuak. Horrek esan du, honekin ez da esan nahi, naiz eta hor titular bat agertu erreferentea garela sandioz gehala, baizik eta irtera posizio honean gaudela, behintzat, erreferentzia altuasun hori adierazteko eta indargune bezala erabiltzeko. Naiz eta oraindikan errealitate bihurtu behar dugun. Horrez gain, Europako eta munduko ikerketak bai adierazten digute gaina hizkuntzen industria hazkunde tasa handia duen sektore badela. Ba, globalizazioen eragina dela, interneten eragina dela, edo gero eta gehiago kanpo merkatuak, eta gaur aipatu da hori, kanpoko merkatutara joteko, hainbat hizkuntza kudeatzeko beharra dagoenez, ba, hizkuntzen industriak hazkunde tasa handia dauka, momentu honetan, Europan hazkunde tasa handienetakoa duen industrietako bada, eta hemen jarri dizu eta adibidez, Europako Komisioa 2009an egindako ikerketa baten emaitza. Horren arabera, Europan hizkuntzen industrian 10%-ko hazkuntza tasa du urtero. Mundu mailan antzeko zerbait dago, Common Sense Advisory izeneko aholkularitza batek egindako ikerketaren arabera, 10%-ko hazkunde tasa dauka. Orduan, espero izatekoa da, Euskal Herrian ere hazkunde tasa antzeko izatea eta gaina languneren helburua hori da, azkenean hazkunde horretan gure industria laguntzea.
Bueno, gure zerbitzuak zein dira, ba, gure enpresei sustapen lana egitea, sensibilizazio lana, optimizatzea egiten dian lanak, indartu eta bultzatu. Batez ere, momentu honetan guk sektorea, lehen esan duan bezala, xedean agertzen dian klabea dira. Sektorea kohesionatu nahi dugu, ikusgarritasuna eman nahi dugu eta indartu nahi dugu. Azken diapositiba bat emango dut, azkena, esanguratxo eritze zaidalako gaurko gaur hitz egindan guztien inguruan. Beste ikerketa bat egin du Langunek, oraindik argitaratu ez deguna, 1937 enpresa tradizionaletan eginda ikerketa, hizkuntza ikasten duten 300 langile eta hizkuntzen industriako 20 enpresari pasasaie galdetegia, eta helburua zen Euskal Herriko enpresa txiki eta ertainetan hizkuntza gaitasunak nola hizkuntzaren kudeaketari ze garrantzia emate zaion aztertzea. Hor dauzkazu emaitza, ikustezu euskararen erabilera leia abantaila bezala orokorrean, bueno, ba, enpresen 128ak bakarrikan identifikatzen duela. Ez dut uste datu hona da nikan hori, eta berezik industrian bajuagoa da, 136, eta zerbitzu enpresen artean 140an kokatzen da euskara leia abantaila bezala. Kanpo harremanei begira, Euskal Herrian gaztelania, bueno, ba, enpresen 101ak erabiltzen du, eta euskara enpresen 165ak. Eta gero inglesa, frantsesa, alemanak, bueno, ba, badaute horrelako datu txikiagoa. Hemen ez da gertzen, baina barne harremanen kasua ere badaukagu, eta barne harremanetan 144a gaztelania hutsez egiten da, eta 141a elebiduna izaten da. Orduan, hemen, bueno, ikusten da oraindikan euskararen erabilera eta hizkuntzen kudeak eta orokorrean enpresetan badala amaitu beharreko asignatura bat, nire hitzaldia bezala, eta badaukagula hor lan pixka bat egiteko. Bueno, eskerrik asko.